Kaixo lagunok, itxaso pagoa ganaiz, eta gaurko honetan sekuoia mai jolasaren funtzionamentua azaldu nahi dizuet. 8 urtetik aurrerako 5 eta 13 jokalariren artean jolasteko mai jolasa da. Partida baten iraupena gutxi gora bera 30 minututakoa da, eta beharko ditugun elementuak zeintzuk diren azalduko dizuet jolasaren funtzionamentuari ekin aurretik. Dagoeneko prestatu ditugu sekuoia mai jolaserako elementu guztiak. Ze elementu ditugu sekuoia mai jolasen jolasteko? Alde batetik badaukagu jolasaren argibideen fitxa. Badugu baita ere jolaserako taula bat, baditugu ere bi dado, alde batetik zenbakidun dadoa eta bestalde batetik irudidun dadoa. Baditugu ere jokalari bakoitzarentzako egurrezko fitxak. Eta ondoren baditugu hainbat txartel. Alde batetik baditugu izaera txartelak, baditugu ere bai eraikuntza txartelak edo sekuoia hostoak, badugu baita ere Murumendiko dragoiaren txartela, eta azkenik baditugu erronka txartelak. Guzti horiek aterako ditugu mahaira eta elementu guzti horiek horrela kokatuko ditugu. Erdian jolas taula, albo batera izaera txartelak, eraikuntza txartelak eta gainontzekoak, eta erronka txartelak denak irudi berdinenen arabera multzokatuta eta irudi hori gorantz begira jarriko ditugu. Jolasaren prestaketari ekin aurretik azalduko dizuet ere bai jolas honen helburua zein den. Kontua da Arrasate herriaren amaiera iristear dela, Murumendiko dragoia herrira iritsi dela eta herriko ikur izan den sekuoia manolabait suntxitu nahi duela. Hala eta guztiz ere badago oraindik itxaropenerako tartea, izan ere badaude herritar batzuk herriaren etorkizuna bermatu nahi dutenak. Jolasari ekin aurretik jolasa prestatuko dugu. Horretarako jokalari bakoitzak egurrezko fitxa bat, jokalari fitxa bat hartu beharko du eta rotulagailu arkatzarekin berau itxuraldatuko du. Behin fitxa itxuraldatuta dugula, herriko ikur den portaloiaren gainean ezarriko dugu jolas taulan. Jarraian, gidaria den jokalariak, gidari fitxa hartu beharko du izaera txartelen multzotik, eta jokalarien artean banatuko ditu izaera txartelak. Lehen esan bezala, jolas honetan 5 eta 13 pertsonek hartu ahalko dugu parte. Eta nola? Aukera bat izango da, 4 jokalari eta gidaria, beraz 5 pertsona egongo gara jolas horretan, eta beste aukera bat izango da, 3 pertsonako 4 talde eta gidaria. Gidariak pertsona bakoitzari izaera txartel bat banatuko dio, eta jolasean hasi aurretik, jokalari bakoitzak erakutsi beharko du ze izaera txartel egokitu zaion, eta izaera txartel hori dagokion ezaugarria ahoz gure irakurri beharko du taldekide guztiek izaera txartel horri dagokion ezaugarria jakin dezaten. Izaera txartelak banatuta, orain bai, jolaserako prest gaude eta jakin beharko dugu nola jolasten den sekuoia jolasean. Erlojuaren orratzen noranzkoan jolastuko da eta txandaka. Jolasean hasiko da azkenengoz sekuoia ikusi duen jokalaria. Jokalari horrek hartu beharko du lehendabizi egurrezko dadoa, eta berau jaurti beharko du. Egurrezko dadoan, zenbaki desberdinak azaldu litezke, eta kasu 6 zenbakia agertu ezkero, Murumendiko dragoia, eskileretan egongo da beheko aldean, eta 6 zenbakia azaltzen den bakoitzen, Murumendiko dragoi horrek eskileretan pauso bat emango du gora. Beste zenbakiak azaldutakoan, kasu bastakit, 5 bat azaltzen baldima da, jokalari horrek bere egurrezko fitxa, adokinetan zehar, 5 urrats aurreratu beharko du. Bere fitxa adokin batera iristen baldin bada, urrengo jokalariaren txanda izango da. Aldiz, norra bere fitxa Arrasateko gune esanguratsu batera iritsizkero, irudidun dadoa jaurti beharko da. Alde batetik, harridura ikurra agertu ezkero, lurrikara gertatuko da. Horrek zer esan nahi du? Gidariak jokalari guztien izaera txartelak jaso beharko dituela, berriro nahaztu eta izaera txartelak berriro banatu beharko dituela. Nolabait, berriro izaera desberdinak egokituz jokalarien artean. Gainontzeko ikurrek erronka txartelei egiten die erreferentzia. Erronka horiek egiten ahalegindu beharko dira jokalariak eta erronka gainditutzat ematen baldin bada, jokalari horrek edo jokalari talde horrek eraikuntza txartela eskuratu eta sekuoia eraikitzeari ekingo dio. Jarraian, urrengo jokalariaren txanda izango da. Jolasean ikusi dituzue elementu garrantzitsuak direla izaera txartelak eta baita ere erronka txartelak. Baina zer dira bakoitza edo ze funtzio dute bakoitzak? Gidariak baditu funtzio ezberdinak. Berau izango da jolasak dinamizatuko duena eta baita ere izaera txartelak banatzeaz arduratuko dena, erronka txartelak ahoz gora irakurtzeaz arduratuko dena,
lurrikara kasuetan berriro izaera txartelak jaso, berriro banatu, eta baita ere, izaera txartel bakoitzaren ezaugarria jolasean betetzen dela bermatzeaz arduratuko dena. Izan ere, izaera txartel bakoitzari dagokion ezaugarria bete ezean, baliteke Murumendiko terragoiak pausu bat gora egitea eskileretan. Eta bestalde, baditugu erronka txartelak. Goazen ikusten, erronka txarteletan ze ikur ditugun, eta ikur bakoitzak ze erronka mota ero adierazten duen. Erronka txartelei dagokienez, bost ikur ezberdin ditugu. Alde batetik baditugu bihotzak. Bihotzak antzerkia izeneko erronka egin beharko dugula adierazten digute. Erronka hori irakurri eta erronka hori antzestu. Erronka ontzat emateko, antzerkiaren ondoren gidariak galdera ezberdinak plazaratuko ditu, ea noiz sentitu zareten horrela, horrelako egoeretan zer egin duzuen, pixka bat nahi da hausnarketa bat sustatu, bai? Beraz, hausnarketa hori egintakoan gidariak erronka hori gainditzutzat jo dela ebatzi dezake edo ez. Ebatzitzat jotzen baldin bada, sekuoia txartel edo eraikuntza txartel bat eskuratuko da eta sekuoia eraikitzen jarraituko dute jokalariek. Hileen kasuek adierazten dute galdera irekiaren erronka dugula. Kasu honetan, jokalariek galdera ireki bat aurkituko dute eta galdera ireki horren erantzun posible bat eman beharko dute. Hauek ere, hausnarketara bideratua eta hauetan ere, ez dago segurazki erantzun bakar eta egoki bat, hainbat erantzun egon daitezke eta segurazki galdera gehiago. Jarraian, baditugu ere, txantxoak. Egiten diote referentzia gorputz adierazpenari. Kasu honetan aurkituko ditugun probak mimikarekin, gorputz adierazpenarekin, marrasketarekin erlazionatutakoak izango dira eta erronka lortutakoan berriro ere eraikuntza txartela eskuratuko da. Ze erronka mota gehiago ditugu? Alde batetik izarrak eta beste alde batetik gurutzeak. Izarretan aurkituko ditugunak buru ausgarriak dira. Egongo dira galderak, asmakizunak, igarkizunak eta azkenak izango dira gurutzeak. Hitz debekatuak dira, jokalari horrek zer egin beharko du. Saiatu beharko da beltz ez dagoen hitza deskribatzen beheko berbak erabili gabe. Kainontzekoek asmatu beharko dute beltz ez dagoen hitz hori eta asmatutakoa hemen ere eraikuntza txartela eskuratu eta sekuoia eraikitzen jarraituko dugu. Jarraian azalduko dizkizuet jolasean kontutan hartu beharreko hainbat ohar. Izaera bakoitza jolasean izango duen ezaugarri horrek abantaila bat edo desabantaila bat izango du jolasean. Adibidez, kale hezitzaileak partida osoan zehar behin aukera izango du bere fitxa edozein gunera eroateko. Beste izaeraren batek, adibidez, denbora mugatua izango du. Beste batek, aho korapiloren bat esan beharko du. Besteren bat, aulkitik altxa beharko da. Ikusten duzuen bezala, abantaila eta desabantailak dituzte izaera txartelek. Jolasaren garapenean ikusiko dituzue hainbat ohar ere garrantzitsuak direla kontuan hartzea. Hauek dira, alde batetik, erronka gainditzeko denbora tartean. Jokalari bakoitzak, erronkak bakoitzak gainditzeko, 2 minutuko tartea izango du. Salbuespena izango da antzerkien kasuan. Antzerkiek nolabaiteko prestaketa ere eskatzen dute, eta horretarako antzerkien prestaketarako ere beste 2 minutu aurreikusten dira. Denboraren neurketa kontuan eramateko, hainbat bitarteko erabili genitzake erloju bat, kronometro bat edo mobila tarteko. Kontutan hartu behar dugu ere, batzuetan erronka batzuk, agian jokalari batentzako edo jokalari talde batentzako, ez direla errazak izango. Aukera izango du jokalari bakoitzak, batokatu zaion erronka hori zailegia irudituz gero, urrengoko erronka txartela hartzeko. Baina argi, hori behin bakarrik egin ahal izango da eta. Bestetik, ikusiko duzue, erronka batzuetan informazioa eskura izatea interesgarria dela. Erronka horiek ebazteko laguntza eskatu daiteke taldean eta informazio iturri ezberdinetara ere jo daiteke. Kasu, Arrasateko udaleko webgunea, Wikipedia, entziklopedia bat, Taskenik eta ez horregatik garrantzi gutxiagokoa, jolas honek ahalbidetzen du ere bai jokalarinen bat behar bereziren bat duena bere gaitasunak kontutan hartuta jolasean moldaketaren bat egin beharra aurreikusiz gero moldaketa hori egiteko aukera eskaintzen du jolasa. Hori bai, egin beharreko moldaketa hori beharrezkoa izango da taldekide guztien artean adostua izatea. Sekuoia jolasa amaituko da bi egoera posible ematen direnean. Alde batetik gerta daiteke Murumendiko terragoia eskileretan gora amaierara iristea eta sekuoia oraindik eraiki gabea izatea. Kasu horretan Murumendiko terragoia izango da irabazle eta herriaren etorkizuna hortxe, zalantzan geratuko da. Jolasa amaitutzat emateko beste egoera posible bat izango da, sekuoia eraikitzeko fitxa edo txartel guztiak eskuratuta ditugunean.
Kasu horretan, lortu dugu sekuoia eraikitzea eta jokalari guztiok izango gara garaia eta herriaren etorkizuna bermatua izango da. Mai jolas honen ideia Arrasateko Haurren Kontseilutik abiatu zen 2020-2021 ikasturtean eta Arrasateko Udalak sustatu du egitasmoa. Eskuragarri izango dituzue Arrasateko leku desberdinetan, liburutegi, ludoteka, ikastetxe. Bestalde ere, badago Arrasateko Udaleko webgunean sekuoia eskuratzeko leku bat, norberak deskargatu, inprimatu eta norbere jolasa sortzeko aukera izango duzu. Animatu zaituztet sekuoia mai jolasa probatzera, taldean hausnartu, sortu, ideak trukatu, elkarrekin eztabaidatu modu sanoan, eta batez ere, mai jolasean gozatzera animatu zaituztet.